Nos vemos por Santa María. Ezagutu, egungo errealitatea zeintzu diren zaindarren kezkak, asmoak eta zeintzu dira abian diren proiektuak eta abian jartzeko asmoa duten proiektuak. Arratzaldean bilduko gara azkenik herritarrekin bilera ireki batean entzun ahal izango dugu guztien iritziak, iradokizunak, baita kexak ere eta eskaerak ahalik eta onduen kudeatzeko asmoz. María Yandira Salas Núñez, llevo en Bataguetti, que es la asociación, antes que marchara para Madrid llevaba 2 años y ahora he volvido y llevo 1 año y medio viviendo en Beasay y soy parte de la asociación. Pues hay una repartición de alimentos una vez al mes, acudimos a recoger los alimentos a la asociación, todos los inmigrantes, no solo los que estén en la asociación, sino todas las personas que necesiten. Diputazioan deia jaso genuen ona etortzeko zirela Martin Garitano buru zutela, eskerronez hartu genuen ez da. Guretzako azkenen beste eredua da nun diputazioak herritarren gana gerturatu nahi doen, bai diputazioak eta baita administrazio publikoak ez da. Askotan urrun ikusten dugun erakunde edo administrazioa da, eta guretzako beste keinu bat gehiago da non herritarrak kontutan hartzen diren eta herritarrei erreztasunak ematen zaizkien gerturatzeko eta beraien kezka iritzi iradokizun eta barrak jasotzeko, ez da. Bareak elkartekoa, hemen daukegu bazkidek bai dendak, bai tabernak, momentu honetan 70 bazkidegea, baina bueno, iotzen ari gea. Eta egiten dugu aldeguna. Dirue hartzen dugu bai udaletzetik, bai Euskal Jaurlaritzatik, eta horrekin gu baita jartzen dugu bizkat, eta horrekin gauzak egiten dugu, bai dendak eta bai tabernak bizkat jendea mugitzeko. Denda askok arazoak dauzkete, gero impuestok handik dauzkegu, ordaindu behar ditugu bai lokalak, bai argie, bai denda irekitzen dezunen, bai gasto pila bat dauzkezu. Eta hilabete asko ez dago hori ordaintzeko igual bai, baina soldata bat jasotzeko batzutan ez daukegu.
zorionez behasengo gazteria handi batek behar don beharrei asetzeko udalak eman digu izugarrizko aukera. Orain 29 lokaletik 27 beteta daude, eraz behar bat bazion da zorionez asetu due earki prestakuntza honenekin. Hainbeste herritan egon gara Gipuzkoa eta gaur Beasainera gerturatu gara. Lehen alkateari esplikatu diot, ez gatozela opariak banatzera, ez garela orentzero, gatozela entzutera. Hitz egitera baino entzutera eta gure posibilitateen neurrian zalantzak ero argitze aldera. Que la gente que está aquí en situación igual o peor que aquellos. Eso ya es una opinión que digo en ley, o sea, he oído por la calle. Zentzu horretan badaude datuak esaten duten, bueno, ez da rekisito bat kanpotarra izatea laguntza horiek jasotzeko, portzentutan kanpotik bizitzera etorritako laguntza jasotzen duten kanpotik bizitzera etorritako pertsonen kopurua gutxigo da bertakoena baino, baina badago interes politiko bat beste... Vale. Badago interes bat, krisi garaien gehien bat, pagaburu batzuk edo hartzeko, edo norbaiti kulpa hori ez hartzeko edo, eta... batzuk diskurtso hori hartu dute eta nahiko zabaldu da diskurtso hori, ez? Eskatzen da, herritarrak gondik ez gubi itxeko, erteko egin dako apostu, eta bueno, nik egarritu lehen duke, bada gai bat azkiko lan amo, erabidetan hori hartu pixkan izaten nahi dena, eta nire ustetan, bai behasen gara, bai Gipuzkoar, eta bai Euskal Herritar guztintza, guztia da, eta bai, kutsa txoste juridiko sendo bat, oso ondo landuta daukagu, nun esaten den, egun kutxak dauzkan akzioak kutxabanken eguneko bosta baino gehiago espadira mantendu leikela fundazion ordinaria bezala. Orduan, zein behar du kutxak akzioekin dauzkan akzioekin, kutxabanken dauzkan akzioekin, gure proposamena da, Gipuzkoako Foru Aldundiak eguneko bosta mantentzia. Ze legeak izaten dira, inork ezin dela eguneko bosta baino gehiago euki. Diputazioa geltsuko zen 4,9-kin, kutxa geltsuko zen 4,9-kin, eta bestea proposatzen dugu doainik banatzea Gipuzkoako udaletxeen artean. Kopuru finko bat guztiei, eta gero, biztanleriaren arabera. Beraz, gure proposamen horrekin, eta Baldin eta Araban eta Bizkaian gauza bera egingo balukete, Kutxabank izango zen dana kontrol sozial eta publikoaren esku. Egia da, krisiaren poderioz, komertzio txikia oso egoera larrian dagoela, hori guzti dakigu, konsumoa asko jetxi delako, guk gutxiago konsumitzen dugulako. Egia da ere, ez dala gure eskuduntza, gure eskumena, baina horretan, Oskar ez dago, guardian egonda eta esplikatu egin du zen lerro ireki dien, ez da gizazpirun da horreta barbila euroko kantitatea zitze egin du, merkataritzan, adaptazio prozesuak sortzeko, eta laguntzeko, zeren egia da, adaptatu behar dela, egokitu behar dela, zeren azkenean hiritarrok gure ohiturak aldatzen gabiz aldatu ditugu jadanik, eta komertzio txikia mantentzeko, ero aldaketak berriz aldatzen ditugu, eta hori oso zaila ikusten dut, ero komertzio txikiare egokitu beharko da egoera berri hortara. Hor laguntzaile bide lagun izango gara,